mailako talde bat gara, eta gaur Satorra liburuaren antzerki bat egitera etorri gara. Uste dut, denok ezagutzen duzula liburu hau, ez? Bale, ez pentsatu liburuaren berdin izango dela. Beste bitxikeri asko sartu diogu. Eta nahi baduzue antzerkiaren izena jakin horreko, bale? Igual ez ikusten dut, baina bero ikusi hartuzu. Bueno, prest zaudete? Zabaldu ya. Es que se llama Pedro. Egun batean, Satortxoa egunaren argitzea ikusteko burua atera zuenean, buruan zerbait gertatu zitzaion. Hau da, hau! Norkot egin ditau buruan? Bizarra! Zu! Zaldia! Buruko hau egin didana? Hua? Bat cuestión! Pues es el efecto Ansa! Baina urbildu zenean ikusi zituen bi euli gizenak. Horain bai, zer lagundan nauzuela. Eta hori nirekin. Hemendik. Venga, nork egin dit. Azkar! Eta buelta bat buruan horrela esan zioten. Está claro, gasas un perro! Orain, bazekien Satortxoak nor egin zion buruko hura. Kizkurrek, Arakinaren txakurrak. Kizkurren etxetik igo eta beste animalien mokordo guztiak burura bota zizkion.